Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Eta batez be geure gonbidatuak, eurek direlako, adituak eta gonbidapena onartu ez biribiltzen da benak. Eta badakizue Eusko ikaskuntza Bizkaia irratiaren sintonian, ikasturte akademikoagaz batera abiatzen dugu, urten ez da gitxiago izango. Hilabeteko lehenengo zapatuetan eta azkenengo zapatuetan Eusko ikaskuntza. Sasoi aldaketak edo urtaro aldaketak aitatuko ditugu. Edo behintzat geure bide lagun izango gara, edo gu euren bide lagun ez dakigu. Sasoi aldaketak garrantzitsuak dira gizakiontzat, zesanik ez naturarentzat. Eta elikagairentzat. Elikagaia, nutrizioa, dietetika, kontzeptuak batean eta bestean entzun eta erabili egiten ditugu. Baina zer dago horratzean? Gure gonbidatua gaur, unibertsitateko irakaslea da besteak beste. Bitxor Rodríguez, ondo etorri zelan zagoz, egunon? Egunon, primeran. Esaten izan dugu, Bitxor, sasoi aldaketa, uda atzean itxi eta udagoienean sartuta betean. Bai, sartu gara bai. Zeuek be abiatu duzue ikasturtea, ez? Bai, nahiko indartxo sartu zaigu, bai. Hori da, Euskal Herriko Unibertsitatean irakasle lanetan ibilio izara. Hoxe da, bai, batez ere elikadura eta dietetika ikaslei ematen diete eskolak, eta baita farmazialari ere. Bai. Eta ikasle aldetik eta zelan? Nahiko ondo, nahiko ondo, bai. Gainera, ontxe sartzen diren ikasketa, mota berri hauetxekin, Bolonia eta gradua dela eta ez dela, nahiko eroso ibiltzeko bezalako, nola eta zeteko eskolak dauzkat nik, 21, 25, 30 berrogei gehienez, ikaslagunekin. Bai, orain zelan ez, hau giltzarria izango da urte hau, ez da? Boloniako prozesu horretara egokitzeko, ikaslek ikasi beharko dabe, baina irakasleek be aldaketetan egokitu beharko dabe. Hori da, bai, baina, hain guztot, behintzat funtsean edo, bilatzen den helburuetan oinarrituta gauza ona dela. Irakasleak ere nolabait aldatu behar dute eta erakusteko era. Bai. Eta zuk irakatsi esaten izan dozu zer irakasten dozun, baina hor kontzeptu bat da batez be gaur hemen landu gurako geunkena, nutrizioaz egingo dugu berba Bitxor. Azteko itaundu behar deutzu dana, zer da nutrizioa? Nutrizioa berez da animali ororen, izaki bizidun ororen organismoa, metabolismoak, nola aprobetxatzen dituen dietaren bitartez gure kasuan, beste organismo bizi batzuk, beste bide batzun bitartez, bizitzarako behar dituen mantenua edo nutriente horietxek nola erabiltzen dituen. Hau da, prozeso fisiologiko bat da nutrizioa. Gu jaten duguna, gure gorputzak nola erabiltzen duen. Hori da, azken batean nutrizioaren arabera erabatekoak edo bestekoak gara? Danok berdinak gara, batez ere gizakioi buruz hitz egin da, animali espezie desberdinen artean noski desberdina da, baina gizakiok berdinak gara, nolait esateko metabolikoki, salbuespen batzuk kenduta, baina oso berdintxoak hau da, nik karbohidratoa jate ditu danean nire gorputzak egiten duena, eta munduko beste puntan bizidan beste arraza bateko beste pertsona batek jate dituenean, gertatzen dena gure organismoan oso berdintxoa da. Berdintxoa da. Orduan, bardintxua izango da danontzako nutrizio egokia. Bai, funtsean bai. Nutrizio egokia berdina da, hau da, behar duguna, gure gorputza behar duena berdina da, baina aldatzen dena bai da dieta, hori bai da gauza desberdin bat, hau da, ahora eramaten dugun hori. Gure gorputzak ahora eramaten dugun horrekin egiten duena berdina izango da, baina ahora eramaten dugunaren arabera edukiko du zer egin gauza batekin edo ez badugu gauza hori erentzten. Hori da. Eta nutrizio egokia zein dan esateko moduan bagara, ez, Bitxor?
Bai, bueno, esan bezala, nutrizio egokia eukitzeko dieta egokia, ez? Eta dieta egokia izango esan, guk orekatu ditzen duguna, hau da, behar ditugun nutrienteak, kopuru eta kalitate egokian ematen dutenak, ez? Kopurua, dana dakigu, eta etein gabe esaten da, neurri izan behar dugula, hau eta bestea, eta ez dakiz ere, ez? Gauza guztietan berdin eta kalitatea ere aldatzen da, ez? Orduan, kopuruari dagokionez, ez dakite nik uste dut, gure entzuleak edukiko dutela buruan, etengabe ateratzen delako, ez? Herrietan eta albistetan, eta ez? Piramide nutrizionala, daukala oinarri batez ere zerealetan, eta bere eratorrietan, horiek izan behar direlako, gure dietaren oinarri eta elikagai garrantzitsuena. Gero, beste elikagai batzu daukate garrantzia, ala nola barazkiak eta frutak, aipatuko nituzke bigarren lekuan, elikagai proteikoak, gutxiago jan behar dira, batez ere aragiak eta bar, 3-4 astean, hau da, ez daude zertan egunero jan, esnekiak ere elikagai garrantzitsuak dira, egunero hartu beharko liratekenak 2 lau adibidez edalontzi esne edo gaztaren ekibalentea edo baliokidea. Eta, sartzen dira beste elikagai nolabait opzional batzuk, edo aukerazkoak, edo noizbein hartu beharko liratekenak, eta dira, koipetxuak, estebeteak, aragiko ipetxuak, eta alakoak. Orduan, nahi gozu hitz bitan laburbiltzeko gure dietaren oinarria, batez ere behar hori daukagulako, gaur egun, izan beharko litzatekena da hortuko edo baratzeko produktuak, zerealak eta eratorriak, frutak eta barazkiak. Eta gero, aldika, aragiak, arrainak, halako produktuak. Esnea be egunero hori ere. Hori be egunero esnea edo eta esnekiak, ezta? Hoixe da. Eta kalitatea bestalde bilatu beharko zen, hau da, alde batetik hitz egin dizut kopuruari buruz, ez? Zerealak beste kopurutan egunero hartu behar dira 2-4, ano edo razio, zerealena barkatu 4-6, segun zereala jaten dugun barrazioa desberdina da, sakontzia pizkatxo bat izango zen luze egia, zereal produktu asko dauzkagu merkatuan, baina edo nordaki zentzu dien, zerealak eta eratorriak, pastak, ogia eta bar. 4-6 razio hartu beharko genituzke egunero, barazkiak eta verdurak, barazkiak eta frutak barkatu hartu beharko genituzke 3 frutak egunero eta 2 barazkiak, horrek esan nahi du bazkal orduan eta fal orduan barazkiak jan beharko ditugula bai edo bai, eta frutak 3 banatu egunean zehar, esnekiak esan bezala 2 edo 4, eta gero ja beste produktuak aldika astean, arrainak, aragiak, eta bar. Baina kalitatea esan duen bezala begiratu beharko genuke. Hau da, nondik dator jaten ari naizena, ez? Bertako ekoizle batek egin du edo, ez? Hori, kontsumitzaileak kontrolatu dezakenaren ikuspuntutik. Nutrizionalki gero beste kalitate batzuk daude, baina hori ja nutrizionistak edo medikuak akaso kontrolatzen du. Beraz, nutrizio egokia aukiteko dietana kontrolatu behar dana. Bai kopurua, baita kalidadea be. Hori da. Eta horra gertzen jakuz, zelan ez, patologiak. Ez dakit, gehien aitatzen dana obesidadea izan leiteke, baina, badagoz, hain biztara ez dagozan patologiak, be, Bitor. Bai, eta asko be bai, zera obesitatearekin lotuta. Gauza da, obesitatea dara, nolait ezateko 21. mendeko epidemia esaten dana, ez dakit bidezkoa dan edo ez. Hor asko ez da baidatu leiteke bai. Hori da, hau da, gehiagikerian bizi garen on gaixotasun bezala, onartu liteke, baina munduan elikadurarekin erlazionatutako, epidemia gaitzagoan daude, eta nola ez, elikagai falta, izango litzateke garrantzitsuena, ez da berez definizioz patologia bat, baina bai arazo larri bat, ez. Eta gainera hori, moralki be, islatzen da, badauka zerezanik, ez, hau da, eskuragarri elikagaiak dauzkagunak eta elikadura osasuntsu bat eramateko aukera daukagunak, oso tristea da, hori da, gehiagikeriaz gaixotzen ibiltzea, ez, orduan, moralki beharko genuke, ez bakarrik gure osasuna gaitik, eta obesitatea ziukitzeko, baizik eta badaukagun aukera hori aprobetxatzeko ondo elikatu. Baina, azkenean, esatu baterako zeu irakaslea zara hori hezkuntzan be txertatu leiteke, ez? Eta txertatzen da, gure, mailan, saiatzen gara be bai, ikerketa arloan adibidez, badukagu proiektu pare bat kooperazioan, eta ikasleak bidaltze ditugu, adibidez, ontxe burrian 2 jungo zaizkigu Republika Dominikanara, batei batzutan lan egiten, eta, elikadurarekin zerikusi handia daukan, hau da, obesitatearekin beste zerikusi daukan, gozearekin lan egitera.
Bai, esate baterako. Lehen aitatzen izan dugu, obesitateak batera beste kontu batzuk, lan laburrean esango duzu baten bat, zeintzuk agertzen diren, edo zeintzuk diren ohikoenak? Bai, bueno, obesitatearekin batera, edo obesitateaz gain agertu litezkenak eta tratatu daitezkenak gainera dietetikoki, edo behintzat hobetzen saiatu, bere balio klinikoak, hipertentsioa dira, adibidez, diabetea. Lehenengo kasuan, kontrolatu idana elikaduran beti izaten da sodioa, gatz eta gatzo daramaten produktuen bitartez, eta baita animalia jatorriko proteinak. Ikusita olako erlazio bat daukatela, animalia jatorriko proteina aberatsa, proteinetan aberatsa dieta eta hipertentsioa. Diabetea, danok dakigu, mota desberdinetakoak daude, intsulino dependientea edo estena, intsulinari beharreztuena, baina edo nola azukreekin eta glukosarekin zerikusia daukan gaixotasun bat da, eta beraz glukosan aberatsak diren elikagaiak dira kontrolatu beharrekoak dietan. Patologia asko daukate erlazioa jaten dugunarekin. Bai? Kolesterola? Kolesterola, inflamatua eta guztion ahoan dagoen molekula hori. Horren inguruan esan behar dago, pizkatxo bat irizpide egoki bat izan beharko genukela. Kolesterola erabiltzen da batez ere marketing munduan, elementu txar bezala, gehiegi daukalako jente asko kolesterola, eta arriskutsua da, nola ez. Hala ere, esan beharra dago fisiologikoki beharrezkoa den molekula bat dela, hau da. Kolesterola ez dala nolabait burrukatu behar ahalik eta gutxien izan arte, baizik eta balio egokiak izan arte. Bai. Esate baterako, persona batzuk badagoz kolesterola baju aukiten da bena. Bai, genetikoki eduki dezakegu kolesterola baju edo altu genetikoki, hau da, ez da beti arazo dietetiko bat, orduan gaixotasun asko bezala, hipertentsioa eta obesitatea aipatu ditugun guztiak izan daitezke idiosinkrasikoak izaten dana edo berezkoak. Oin, gehienetan dietak eragin bat dauka eta, zeinuak edo klinika hobetzeko erabiliteke dieta, eta kasu batzutan guzti sendatzeko, ez? Hipertentsioa balin bada dietetikoa, dieta egokitzerakoan hipertentsio hori desagertzen da, edo diabetea. Beraz, garrantzitsua dira guzti honetan, zalantzarik dakienari itauntzea? Zer esanik ez, hori izugarrizko garrantzia dauka. Izan ere, nutrizionista bezala daukadan iritzi bat honen inguruan da honakoa, eta da, badakigula asko, analizi bat egiten gelditzen baldin bada, hotzean eta gertatzen dana ikusten, giza genoma nolabait igarri dugu eta atera dugu informazio gehiena, gaur egun zientzian munduan dakiguna izugarria da eta zientzian aurreratzen duguna izugarria da, elikagai funtzional eta obesitatearen aurkako molekula asko daramaten produktuak etengabe ateratzen ari dira merkatura, hau da, alde batetik zientzia aurreratzen ari da oso azkar, baina bestetik zientzia horren helburua ez gara betetzen ari, hau da, mundua geroz eta obesoagoa da, geroz eta jende potoloagoa da, orduan, hor zerbait gaizki dago, eta nire ustez da ez daudela beharrezko profesional guztiak nolait esateko gizartearen zerbitzura, eta azaltzen dizut. Mediku bat, endokrino bat, eta zientzialariak, nolait esateko benetako sinfonia zientifikoak geratzen dituzte, hau egin beharko litzateke, baina gero gizarteari edo pazienteari azaltzerako orduan kale egiten dugu. Jendea teoria oso ondo daki, baina praktika ez daki. Eta hor sartzen da dietista, fakultate honetatik ateratzen diren profesionalak. Dira, jendeari, dieta baten oinarria praktiko nolo bihurtu, erakusten dien profesionala. Bai? Ez da berdina, adibide honekin ulertuko duzu, dieta bat paper baten idatzita ematea, eta beta izazu hau, edo pertsonalizatu. Hau da, zu behar duzuna da, karbohidratoak murriztea simpleak, eta zer jaten duzu anamnesi bat deitzen dana. Begiratzen dut, eta ikusten dut nun dagoen gakoa, elikagai gotxetaz pasatzen zela. Hauetxe sartu dituzu, eta ez edozein, ez zerrena batetik atera eta baizik, eta oituraz, zuk gehien jate dituzunak, edo gehien gustatzen jatzuna, eta egokia balin bada, egiten duzun prestaketarekin. Zen norbaiti zerrenda baten ipintzen bain badiozu, jan ezazu arrain hau, eta ez du arraina ezagutzen, gertatzen dena da ez duela jarraitzen. Ordan ikustu hor badagoela, eta horrek dietistaren gana junbealko gineake. Badauze nola itezetako kontsultatan, eta orduan profesionalaren laguntza beharko genuke. Bai, esate baterako, ez da, neure kasua,
gogoratzen dut behin baino gehiagotan, ni esate baterako vegetarianoa naz, ez, aspaldirik, eta askotan irakurtzen dozu. Bueno, vegetarianoentzako begiratu zerrenda hau da egokia, batez be, jan behar dozu, hau, eta hau. Baina, esate baterako, bizitza erritmoa nirea izan daiteke bat, eta beste batena bestea, biok gara vegetarianoak bai ados, baina biontzako ez da zerrenda bera egokia izango, ez? Ez, eta gainera, kasu zehatz horretan, kontrolatu beharreko zenbait gauza, era desberdinean kontrolatu daitezke. Dauzkatzuen jateko ohiturak direla, eta besterik gabe, hau da, zuri proposatu badizute jatea bastakit. Burdin iturri bezala, adibidez, vegetariano baten kasuan, kontrolatu beharreko mikronutriente edo mineraletako bat garrantzitsua dalako. Hau da, landare jatorretik burdina jaso daiteke, baina ez da animalia jatorreko produktuak hartzen ditugunean bezain jarrez, burdin behar horiek betetzera heltzen orduan, bereziki aukeratu behar dira, hasi batzuk, edo frutalor batzuk, edo lekaleak eta bar, eta kopuru zehatz baten, burdin kopuru egoki da heltzeko, eta burdin ekarpen egoki bat izateko zure dietak, ez? Baina zu lekaleak ez badituzu jaten, orduan beste toki batetik bilatu beharko ditut. Edo besteak ez baditu hasi zehatz batzuk jaten, beste toki batetik bilatu beharko ditut. Orduan, dieta personalizatu izateko, eta gainera, hori. Produktuak, prestaketak, iturriak, aroak, nola ez, urtaro guztietan ez dugu edozen produktu aurkitzen. Medikoak bere zerrenda berdina duka, ez, urtaro guztietarako. Orduan, baina gugagoaz udan, bastos aurkituko. Hori da, eta gainera aurkitzekotan behi ze kalidadetakoa dan, eta nondi datorren eta zenbat denpora daroan, ez, hor plastiko barroan. Hori da, gainera esate dizudan, funtzio pedagogiko hori ere egin dezake nutrizionistak asaltzerakoan, hau da. Saiatu zaitez bai, produktore lokal bateko elikagaiak erosten. Kontuan izaten zein, nondik etorri da nau, ointxe modan dago, eta geroz eta gehiago adibidez, fruta tropikalak eta produktu tropikalak supermerkatutan aurkitzea eta erostea eta prestatzea, eta jendeak ez daki. Garestiak direla, baina ez daki zergaitik direnen garesti, eta arrazoia dazkenean hegazkinaren kombustiblea ordaindu behar dela prezio hortan, eta egiten ari direla da, alde batetik oso gutxi ordaintzen den produktu bat, berezko produktoreari edo jatorrian oso gutxi ordaintzen den produktu bat erosten, asko kutsatzen duna. Kombustiblea izan delako presio gehiena, ez? Bitartekaritza horretan galtzen da. Hori, bitartekaritza horretan galtzen da, eta gainera ez era egokienean. Orduan, elikadura osasuntsuan. Elikadura osasuntsu eraginkorrean edo, funtzionatzen duna. Hau da, egokitua dalako. Pertsonaz pertsona lantzen delako, norberaren aurrean. Eta gainera, hezkuntza egin daitekelako era egokiena izango litzateke jorratzeko dieta bat. Honek ez ditu medikoak eta aparte uzten, nolait esateko jerarkia, hau da, medikoak esartzen du zein den gaixotasuna, eta zein izan beharko litzateke dieta mota. Eta orduan dietista, pertsonarekin aurrez aurre, beharreko pautak ematen dizkio, eta laguntzen dio aurreratzen. Eta zer dinozu bitor aditibo ez? Askotan horrek be... Gehigarriak erabili egiten dira? Bai, gaurko gizartean... Eta hainbat, ez da? Bai, sistema produktiboan ezinbestekoak direla esan beharko genuke. Sistema produktibo hontan. Ezin gara sartu esatera, erabiltzen diren kopuruan erabili beharko litzatekeen edo ez, o litzatekeen edo ez, ze askotan ez litzateke horrela izango. Baina, egia da, adibidez, barazkiak eta hortutik ateratzen diren produktuak edo beste produktu galkor askoren kasuan, erabiliko ez balira, produktu gotxen 40% galduko litzatekela, baina gero dago beste galdera, eta ez dira galtzen bai, eta zer egiten da horietxekin, gero sedenteak daude, elikagaia botatzen ditugu, gure gizartean berriro, moralitate hortara bueltatzen, oso ohikoa da, plateran sobratzen dena, sakarrontzira botatzea, da gauza, nola ditzateko, pizkatxo pentsatzeko, Orduan, ikuspuntu teknologikotik eta gure gizartearen funtzionamenduaren ikuspuntutik beharrezkoak dira. Eta, higiene ikuspuntutik zenbait kasutan bai, adibide bat ipiniko dizut. Estebeteak edo urdai espiko ondua adibidez, noka gehigarri bat, diela nitritoak, eta ipiniko ez balira, bertan bakterio arriskutsu bat hasi liteke eta da Clostridium botulinuma. Eta Clostridium honek egiten duena da toksina bat, toksina botulinikoa nahiko ezaguna, ez higiene ikuspuntutik baizik eta, estetikoki erabiltzen dalako, toksina bera, baina hilgarria dan toksina bat da. Eta honek esan nahi dau,
gehigarri hori nitritoa erabiliko ez balitz, bakterio hori hasi litekela este beteetan, edo urra espiko onduan, eta hilgarria izan litekela produktu hori. Orduan, bere erabilera dauka oin, nire iritzia bai da gaurrengo gizatean gehiegi erabiltzen ari garela. Esate baterako hor sartzen duzu, produktu askotan agertzen den hori? Guztiak daukate derrigorrezko nomenklatura hori, bai. Bat eraman behar dute eta zenbaki bat daukate, ez. 300-etik gertu daudenak adibidez gehienak dira antioxidatzaileak, ez. 200 pikutik gertu daudenak kontserbatzaileak. Orduan, derrigorrez behar dute nomenklatura hori. Esan beharra dago kontrola nahiko zorrotza dala, bai. Hau da, toxikologikoki ez dira uste da bezain arriskutsua, ez. Betik entzun dugu, ez dakiz zer gehigarri minbizi eragilea dela eta ez dakiz zer, ez. Bai. Zegoen toksikologo famatu bat, Paracelso esaten zebara, dosiak egiten duela pozoia. Hau da, dosiak egiten du sustantzia bat medikamentu bihurtzea edo pozoi bihurtzea, eta hoitzekin berdin gertatzen da. Oso arraroa, ezinezkoa ez esateko izango zen gehigarrien bitartez gaixotasun bat eragitea. Eta gainera, ez gara hortaz arduratu behar, baduzkago gauza arriskutsuagoak. Autoen kea, industriaren ondakinak, pestizidak, gauza askoz ere arriskutsuagoak daude horietxik baino. Bai, eguneroko bizitzan erabiltzen ditugunak egia da. Eta bio eta ekoproduktuak batera eta bestera zabal, eta gero eta zabalago dabiltz. Ez dakigu hau, orain 21. mendean datorren moda bat dan, derrigorrezko ziklo bat bete behar dugun, eta orain, garbizaletasun horretara jo, ez dakit hau, bitor zuek zuen lanbidetik, zelan ulertzen dozuen? Nik uste, gauza oso interesgarri eta esango nizuke beharrezko bat dela. Oin dela urte batzuk eta nahiko gaztean itzanean mundu hontan sartuta, moda bat zala pentsatzen nuen, eta duda gabe moda bat dela ezin daukatu, badau jendea ekologikoa hartzen duena, auzokoak erosten dutelako, eta duen nahi dutelako, eta kuriositatea dukalako, eta bar. Baina, hitz egin dugun, gaur egungo sistema produktiboan egonda, geroz eta gehiago produzitu nahi dugula, sistema geroz eta gehiago produzitu nahi duela, geroz eta merkeago, geroz eta garestiago saltzeko, elikagaien ekoizpenean, eta batez ere landaren ekoizpenean, hori islatzen da, arrisku batzutan. Eta arriskuak dira, lurren estresa alde batetik, asko eta askar produzitu dugulako, lurra bere ahalmena galtzen du, eta bestalde, produktuen erabilera, alde batetik, ustak oparagoak izateko, eta landareak plagen aurren arresistenteak egiteko, eta bar. Eta hondakin benetan arriskutsuak usten ditugu, ez bakarrik landaretan, baizik eta ingurunean. Eta esaten dudanean hau, ez naiz, gauza hipotetiko bati buruz hitz egiten ari, ze esaterako, edonor bilatu dezake Google bilatzaile famatu hortan, disruptore endokrino ditzen den hitz bat, eta irakurriko du nola dan, pestizida batzuen ondorioz, edo pestizida batzuk daukaten eragin bati referentzia egiten dion hitz bat. Eta da, 21. edo 20. mendeko gaixotasun bat, edo kalte bat, pestiziden ondakinak eragindakoak. Adibidez gure erreketan, Euskal Herrian badaude zenbait tokitan, ugalketa arazoa dauzkatenak arrainak, pestiziden ondakinengatik, ez? Eta ikuspuntu hortatik, eta ahora eramaten dugun elikagaien ikuspuntutik, ingurunearekin, eta, azkenean gurekin, ingurunera botatzen duen guztia bueltan datorkigulako, nolait esateko justuak eta izateko produkzioera interesgarri eta egoki bat iruditzen zait. Hau da, sostengua bultzatzea, produkzioera nolait esateko kontrolatuak eta ez bilatzen beti etekin handiena, edo zein gauza eginda, daukate filosofia bezala alako produktuak. Orduan, nik uste benetan interesgarriak direla. Hori da, ez da lehen gure aurrekoek eta hemen soloak egoten zirenean, gero eta gitxeago dagoz, gehienez kare harria erabiltzen eben urtean behin, edo urte birik behin, eta gero satza, ez da gehienez. Eta izatekotan gero kaldo bordelez hori, kotxorik agertu, ez da iten zan aldatu dan kontua. Eta etekina azken finean, edo lurrak ematen zuena, ez dauka zer ikusirik gaur egungo adibidez supermerkatu baten erosi daitekenarekin. Gainera dago, gainera bitxikeri hori, gauzak erabiltzen dituzte, behintzat produktu honak lortu beharko lirateke. Baina gaur egun tomatek ez tokete zaporerik, piperrak ez tokete usainik, ez? Alde handia dago. Arrautzak zuriak dira.
Bai. Bai. Bueno, eta hau guztia hau, zuek irakatzi egiten dozue, hau era laburtu baten ekarri dugu ona, ezta? Dandana ezin dugu kontatu, naiz eta azuk hau eta gehiago dakizula jakinarren. Masterra daukazue hor Bittor Unibertsitatean, zelakoa da, norentzako da, nok eskaintzen dau, zuk beste hau beste? Bai, bueno, hemen daukagu elikaduran inguruko ikerketa talde bat, elikadura eta obesitatea ditzen dana, eta, bueno, Europan, Bolonian, sartze gradu geratze berri hau zela eta argi zegoen, hezkuntza nola antolatu behar zan, eta, doktoretzara eta ikerketara hurbiltzeko era masterra zala argi geneukanez, master bat atera genuen, sortu genuen gure ikerketa taldea. Eta elikadura eta osasuna deitzen da masterra, hemen Gasteizen ematen da, naiz eta beste toki batzutan eskola berezi batzuk edo praktika berezi batzuk egiteko aukera izan, eta dago, bideratuta elikadura arloan ikerketara bere etorkizuna bideratzen nahi duen orori. Medikuntzan lizentziatuei, elikagaintzia eta teknologian lizentziatuei, osasunarekin eta elikadurarekin zerikusia izan dezakeen edozein profesionalentzat. Eta esan dudan bezala, ikerketa munduan nahi duena azken finean bere profesioa garatzea. Eta unibertsitate desberdinak parte hartzen dugu, erakunde desberdinak, adibidez, Eusko Jaurlaritza, Osakidetza, unibertsitateen artean Murtziako unibertsitatea, Pol Sabatier Toulouseko unibertsitatea, Zaragozakoa, ospitalak ere baduzkagu, adibidez, zen norbaitek bere ikerketa nutrizionala edo bere etorkizuna gizakion elikaduraren inguruko ikerketa nutrizionalean oinarritu nahi balin badu, praktikak egin ditzake, adibidez, Txagorritxu ospitalean, badaukagu, adibidez, pediatria unitatean. Eta, aukera bat da, aukera bat da. Aukera bat da. Oso ondo, ez dakit zer tintontzian itxi dugun Bittor. Nik uste gauza asko, baina denbora da. Denbora da, eta gainera, gustura egon gara zeuaz berbetan, baina begira urrengo baten, eta hain lanpetuta ez abiltzanean, kaso, hauxe izan leiteke atxakia zeurekin beste behin bat egiteko. Gustora, egon nahi zuekin berriro. Eskerrik asko, eta zugan taldeak amaituko dugu, eurek badauke kantu bat, zarelako kantatzen dau, baina izan gaiteke zana, azpimarratu gurako geunke, esate baterako nutrizioaren bideari jarraituta. Bittor Rodríguez, eskerrik asko. Eskerrik asko, bezarka bat. Tauta bizi. Zeure kabia gordituz, txiro bertaz, aten eman buruari, ez zinori zauri beti, zuloan topatzen, ernetik ateratzen, zeharka izulikaka, zaxika, eutxi borroka bakarrari, zazera ezpegeko, zaren azarelako, txez bakar bat gehiago, nagusitu zaiten, zure lekua bat duzu, bermatu lotu, biatu oki ezagegin, zanbide ezagean, Eusko ikaskuntza, hilabeteko lehenengo zapatuetan eta azken zapatuetan. Zeugaz eta zeuretzako. Jakin badaki